Aulesti eta Markina Semein batzen dituen eta bazten da puntu honetan. Ikasturte hasiera aukeratu dugu, atzo bertan hasi baziran derrigorrezko bigarren hezkuntzako, hau da, DBH-ko ikasleak Markina Semeinera osteraka, errepide honetatik joan etorrika egunero. Ekainean, Aulesti lagunkoiak deituta, herri batzarra egin zen. Lagunkoiak egindako diagnostikoaren ondorengo ekintza planean jasota dago Markina Semeinerako garraioa eta udalerri horretarako errepidea zabaltzea eskatzeko lanketa egitea. Horretaz berba egin zen herri batzarrean. Batzarra horretatik sortu zain orain martxan jarri dugun lantalde hau. Geure egin dugu herri txikiak bizirik leloa eta horren aterpean egingo dugu datozen hilabetetako kanpaina hori. Aulesti bizirik eta bizi mantentzen horren baitan kokatzen dugu Aulesti Markina errepideak zabaltzeko eskaera hau. Herritar asko joaten da Markina Semein, Etxebarri, Mailabi, zein inguruko herrietara. Baita, tramiteak egitera be Markina Semeinera joan behar gara. Agrariara adibidez, erregistrora, ogasuna edo atiendara, edo bestelako edozein errekadu egitera. Artibaigaz, lotzeko be Markina Semein da abia puntua. Baita Durangaldeagaz. Konektatzeko bide azken batean Markina Semein eskualdearen erdigune da. Aipatutako dana kontutan hartuta, ezinbestekoa da errepidearen erabiltzaileen segurtasunerako BI 3488 errepide hau zabaltzeari lehentasuna emotea.